Ana. Buah! Zako gaizku zaintzen da, Zer zen biharko da. Noia, kakaxopera... Kakaxop... Papatxi! Hola! Zemuz? Hemen! Noen dauden notu, problema nukala. Ze, nire etxian tezku zaintzen da. Okazu erne da medixo, Mateo? Bai, daukate beixana. Ikusi? Hau da... Osea, beste unekua? Bai, ikusi. Hau konto bat. Bai. Nolako pote bat? Gero bai daukate... Eta beste zuzu, bai, daukate, bai, txapurrana, ikusi, hau da kaka klasikoa. Zu zapaltzen dozu, eta soia zetxe danetik kaka zapalduta. Hau ikusi, ona. Erabilkorra da, Gustatzera baina... Beste usain. Bebai daukan demozu... Hau, usuana. Hau bebai oso ona da, Eta eski, eman beste porrat horrena. Bai. Eta besta. Hori. Eta zen bada? Beixana, gehi txapurrana, 65,5. Patxi, kaka higo egin da, Normalian baka huitzen da. Kari bueltak, Hartu. Asko. Venga. A ver. Agur, Patxi. Bai, agur. Asko. Bai. A ver, Beixana... Beste hori. Eta usuana... Mitxe da. Amatu eta usain tokia, Ostras, ontsi jerkanekin de litxunez. Mitxe, problematxo bat. Konta. Eske no etxe gaizu zentzen da. Nik gaur izan nukan problema bera, Juan ez kakaxopera, horra, behien doko da. Eta hortxe soluzioa. Eta oso ondo funtzionatzen da. Bai, oso ondo zagara ematen dut. Bale, entzungo naiz. Agur, Agur. Kaixo, Patxi. Na. Kasu kakausaini. Bai, ikusi daukate beixana. A ver, la probatzen? Aguna, bai, Bueno, ez dago gaizki. Bebai daukat txorixana. Hori bebai hona da, Ez, hauek gustatzen. Eta, a ber, txapurrana... Hau da, txapurrana da oso klasikoa. Zapaltzen dozu eta soia zetxe danetik kaka zapaltzen. Ez, hau ez, bioz ez espezial hau. Bai, markako hau badazkate, baina garezki xau baldia, Berdin dara. Betxu, Patxi, bioz ez berezi xaua. Berezi xak badazkat, baina dia garezki xau. Berdin dara, Patxi. A ber, daukat hau, Quicksilverreko kaka, oso ona da hori. Ez dago gaizki, baina biok neskekin legatzeko. Hori ikusi hau da oso ona, nesken dako hau da Roxy kaka. Roxy pua. Bai, hau biok, karri bi. Bi Roxy kaka. Zema da? Roxy kaka bat, gehi, beste Roxy kaka bat, igual 200 eta 50 euro. Uste dut hau da, justo, a ver, kontatu. 200 eta 50. Bai. Hartu kuentas. Vale, eskerrik asko. Bai. Agur. Aiba! Beste norbait gatoz.
Eskua gore, hau lapurretia da. Hemen dokozun kaka guztia. Hemen dokozun kaka guztia. Asta. Artu. Hemen dokozun. Pisutxua da. Bai.